Gorko agarraldi honen helburua izango litzateke soziolinistika klasterrarekin daukagun hitzarmena e, berritzeko e, pausua urratsa, e, berritzeko diot hitzarmena e, da, baina lehenagotik ere urte askotan ba, lankidetza hori izan dugu lakorduan gaurkoan hori azalduko dugu eta berrikuntzak egon berrikuntzak ere baita ere magaineratu. Azkeneko hilabete hautan neonek ere dagoeneko oso barneatuta daukan e, kontu bada, Euskararen normalizazio eta bizi berritze prozesu horretan, ba, nik garbi daukat eta etxean garbi daukagu, ba, un oso garrantzitsua bizi dugula Euskal Herrian eta un garrantzitsu horrek daukala bidegurutze egitura bat edo ezaugarri -za, e bat, ezta? Alegia, une honetan hartzen ditugun erabakiak eta egiten ditugun urratsak ondo iteman baditugu ba e, bizi berritze horrek bide ona hartuko du eta gaizki ema baditu aldiz ba arrisku bizian sartuko da gure hizkuntzaren osasuna eta etorkizuna baita ere gure partetetantzat lehen honetan ikuspegi instrumentaletik bi atal nagusi dauzkagu bata izango litzateke ba partaidetza hori sektorearekin euskaldigintzarekin eta bigarrengo izango litzateke espezifikoki ja klasterarekin daukagun lankidetza hau eta berrikuntzaren ikuspeditik eman beharreko urratsak. Eta usten dugu e, soziolinguistika da klusterrak erakunde moduan bidea zabaltzen duela berrikuntza benetako berrikuntza bat egiteko eta eta usten dugu horrek lagundu dezakela e, Gipuzkoako Foru Aldundiak duen helburu horretan eta elkarlan hori dela benetan e, bultzatuko duguna. bizi dugun egoerari bideburutze horri edo e, kezka egoera horri e, aplikatu dakioke okay, orain dela gutxi soziolinguista batek e, erabili duen krisi aktiboarena. Hau da, konturatzen gara e, egoerak hobetzeko asko ditula eta baditula e, e, argi naranja batzuk esango gonduke, eh? baina aldi berean oso aktibo gaude, ba soluzio bila. Bideburutze hortatik jakiteko zein bide hartu behar dugun aurrera oso aktibo gaude hori bilatzeko. Eta zentzu hortan, ba, e, Markelek esan du bezala, lankidetza oso garrantzitsua da, eta parte hartze prozesuaren e, berri jakingo duzu apirilean, e, berrikuntza beste zutabe e, e, ezinbestekoa da, klustera egin e, daukagun harremana, oso harreman hona izan da urtetakoa, eta harreman e, horri erantzi indiogu e, hildo berri batzuk, lan hildo, ikerketa hildo berri batzuk, eta erantzi dugu baita ere e, volumena, zan dut, gaur e, dugu ditzarmena, aurre urtetako baina hundiagoa da, inzuzen dara, apustu egin dugu lagortan. E, asmatu behar balima dugu, ikertu beharko dugu.